Entiendo zu. Laguna da. Azkenengo aurkezpena Joanes Lizarragak emango du. Bera Euskal Herriko Unibertsitatean Leioan ari da ikerketan. Eta, urte asko Jon Urrezian laguna eta inoz ez do jakin zer egiten duen. Gaur ikasiko dut, uste dut. Defektu kosmikoi buruzko simulazioak edo. Aitzen da? Bai. Saiatuko naiz argitzen zertan ikendu lan. Ni Joanes naiz, baina hasi aurretik esan nahi nuke, ni etorri naizela honea gure talden lana azaltzea. Eta talde honen parte da, esan bezala Jon Urrestila, eta baita Asierre bai, hor dauna, publikoan. Ni naiz ordezkari bezala, baina, lertu behar da talden lana dela hau. Defektu kosmikoa ingurun itzengo dizuet, baina, esan nahi nuke, hitzaldi honen eman duten ikuspegi ez dela gure lanan zehazki sartzea eta muinen murgiltzea, baizik eta gainetik ibiltzea eta zuei ematea ikuspegi orokor bat, gutxi gora bera zertan lan egiten duen. Bestela galduko zindetelako. Orduan hau izan litzeke gutxi gora bera planteatu duten eskema, sarrera orokor bat emanen izuekek, testu inguru buruz itzeinez, gero ja defektu kosmikoan gaien murgilduko nintzeke, definituz, zergatik izan dituzken interesantek, zergatik aztertu dien oain arte esanez, eta azkenik, bi transparentzitan azkar-azkar, gure taldeek zelan hildo garatzen dituen gaur egun esplikatuko nizueke. Orduan, hasi aurretik, galdera hok erantzuten saiatuko naiz. Zer den kosmologia, zer aztertzen don, eta kosmologia eta astrofisika gauze bera dien. Nei askotan galditzen dintearen, zuzetan ikendu zolana, eta nik esatet, nik kosmologian. Orduan zu zerura behi dezaude, egunero. Izarrak ikusten, galaxiak aztertzen, eta ez. Hoi astrofisika da. Gu kosmologian ez ga izarren mugimendutaz, edo planeten mugimendutaz, galaxien mugimendutaz arduratzen. Kosmologia gehiago arduratzen da, unibertsoaz beraz. Unibertsoa eskala ikeragarria ondin hartu, unibertsoa bat bezala hartu, eta unibertsoak sortu zenetik izandako evoluzioaz. Azken baten ikendona da, unibertsoan historia edola, unibertsoa gaur egun arte iritsi da, fase desberdina pasatu ditu, eta fase horik zein izan duzien, aztertzen saiatzen da. Orduan, hau izango litzateke, hau da Googleen aurkitutako irudi tipiko bat, gaur egungo kosmologiak onartzen duen unibertsoan evoluzioa. Orduan, azterketa honek ematen diun irudia, izango litzake, hainbestetan haitu duzuen Big Bang batetik hasiko litzake unibertsoa, gero, prozesu inflazionario bat jasango luke, hau da, unibertsoa oso gazte zenen espansio zabaltze oso bortitz eta oso azkar bat jasango luke, hortik hasiko leke oinarrizko partikulak sortzen, iraultzak esplikatu ditunak, elektroiak, positroiak, fotoiak, neutrinoak, denak. Eta unibertsoa denboran sartu joan ala, zabaltzen joan litzeke, eta ozten baita ere. Unibertsoa oso beroa zela hasi zen, eta zabaltze honetan ozten joan zen. Orduan, hasierako fasen, esaten da, unibertsoa plasma bat zela. Gauze guzik batera, fotoiak, erradiazioa, materia dena batera, eta plasma bat osatzen zula. Momentu bat arte, non plasma hau desegintzen, erradiazioa askatu zen, eta ja gaur egun izagutzen dituen atomoak sortzen hasi ziren. Unibertsoak 300.000 urte zituen gutxi gora bera. Eta hortik aurraia atomoak sortu ziren, atomoak elkartu ziren, hasi zen materia sortzen, galaxiak sortzen, izarrak sortzen, eta gaur egun dauken unibertsoa aurkituko genuke gero. Hau dena, kosmologian eredu estandarran dago barne bilduta, hau da, kosmologiak bena agertzen den bezala gauz oso makroskopikoak aztertzen ditu, unibertsoa aztertzen do, eskala oso hondik, eta hau egiten duna da, azkenen, honei denai fizikoak ganeinen kontestu matematiko bat eman. Kontestu matematikoa, kasu honetan, Einsteinen erlatibitaten teoria da. Einsteinen erlatibitaten teoriakin eta zenbait hipotesi sinplekin, kosmologia oso ongi azaldu diteke. Eta oso ongi azaldu diteke, neurketa esperimentalekin baieztatu delako. Hau da, irudie, lehen aipatu duten erradiazio, unibertsoa gaztea zenen askatutako erradiazio horren neurketa bat, orain dela pare bat urte Planck satelitek neurtutakoa, oso neurketa zehazak die, urte asko eraman zuen iteko, eta baieztatzen du guk teorikoki aurre esandakoa.
Baina, beste alde batetik, fizikan bai, ohikoa da, gauzen mikroskopikoak aztertzea, eskala oso txikik. Eskala txikitan dauken teoriaik potentenetako bat da oinarrizko partikulen eredu estandarra, hau ere bai matematikok aztertu behar da, jakina, eremu kuantikoen teorian bitartez, eta hemen nahi nuna zen kontrastea dirazi, ez? Oso ongi badakiu, lehen esan bezala, makroskopiko oso ongi azaltzen badakiu, baina mikroskopikoa baitare. Oinarrizko partikulen eredu estandarra da, fizika dauken teoriaik potentenetako bat. Eta, berriz, esperimentalki oso frogatuta. Hau da, inoiz ikusi izan duzuen irudie, Ginebran daun partikula zerela gailua, Higgs aurkitu zena, eta hori dena, eta hor oso ongi frogatuta dago teoria hau. Orduan, gaur egungo fisika dauken erronka nagusinetako bat da, bi esparru gain desberdinetan lan egiten duen teoriaok elkartzea, ez? Batetik kosmologia eskala oso handitan, eta bestetik eskala oso txikitan partikulak, nola beraien arteko erlazio bat egon behar da, azkenen dena natura da, eta erlazio hau falta dut, hau da fisika moderna dauken erronka nagusinetako bat. Eta lantalde pile bat daude aztertzen, ikuspuntu desberdin askotatik. Guk aztertzen duen proposamena da defektu kosmikoak zubilan hau egiteko oso baliagarrik izan daitezkeela. Zergatik, partikulen eredue aztertzen den teoriatan predezituk edo aurrikusi daudelako, agertzen direlako teoria hoitan, eta gaina agertzen die eta egonkorrak izan daitezke, hau da, sortzen die eta mantendu egiten die bertan, oso energetikoak die, eta honengatik kosmologian eragin eduki dezakea. Oso energetikoak izan da, ingurue perturbatu dezakea, eta seinale edo fenomeno neurgarrik eduki dezazkea. Orduan, honengatik ikusten da, defektuk eduki dezakeala etorkizun nahiko oparoa, bin arteko zubilana egiteko hautagai oso ona dielako. Orduan, hain pixkoat guazen sartzea zer dien defektu kosmikoak. Defektu kosmikoak kosmologian fase transizioetan sortzen dira, suposatzen da. Fase transizioa zer da? Lehen esan bezala, unibertsoa oso beroa zen garai baten, eta zabaldu ala hozten joan da. Hozte prozesu hontan, fase desberdinetatik pasatu dela pentsatzen da. Fase batetik besterakoan, fase transizioa gertatu dela. Hau da, izotza urtutzerakoan bezala, fase batetik bestera pasatzea, ez? Ezaugarrik aldatu die, simetriak aldatu die, eta dena aldatu da. Orduan, defektuk die energia konzentrazio oso potentek, eta fase zaharran ezaugarrik fase berrin barrenen gordetzen dituenak. Eta hemen bi puntu horretu nituzke. Lehenbizikoa, defektuk, esaten duen, izena igual ez da oso egokie, ez dola esan nahi akatsak dienik. Ez da teoriak eta uzken utsunek diela. Gehiago da, diela ezpurutasun batzuk bezala. Hau nola ulertzen da, irudi honekin. Imaginatu daukuela izotz plaka bat, ez? Eta uzten du urtutzen, berotu indelako. Eta bukatzen du izaten ure eta zenbait izotz puske flotatzen bertan. Guretzako defektuak izango lehiki izotz puskeoik. Hau da, fase berrin, uretan, flotatzen, gelditu dien fase zarreko zatik. Gutxi gara bera, intuitibiko ulertzeko hori izango litzateke. Gero komplikatzen da kosmologian fase bat zer den. Hoi da, zaila dena, baina intuitibiki hoxe da. Beste motivazio estra bat izango litzeke, kosmologian aplikagarrik dien objektu bitxiok solidotan aurkitzuk izan du diela. Solidotan ebai definitu dezazkegu fase batzuk, adibidez egoera magnetiko batetik, beste egoera magnetiko batera pasatzea, izan nintzeke tipikoa, defektuak solidotan neurtuk izan du dira. Hau da, adibide bat, aurkitu ditekena defektutako liburu tipikonetan, da solido bat, egoera bat jakin batetik beste batera pasatu dena, eta hor ikusten den marratxoik izango leke gure defektuak. Defektu topologikoak kasu honetan, soka batzuk. Ez dienak desagertzen, bertan mantentzen dira. Baina, hau dena aplikatu behar du guk azkenen kosmologian, ez? Eta kosmologian kontuen hartu behar duena, unibertsoa zabaltzen nahi dela, beste hainbat espezie daudela, beste hainbat materia, erradiazioa daudena, eta azkenen azterketa oso konplexio bilakatzen dela. Azkenen guk askatu behar ditunak, kasuik simplenen ekuazioak dira. Eta ekuazioak
ikusten duzu bezala ez dira linealak, derivatu partziala daude, eta gaina menpekotasun linealik ez dago, beraz hauk ezin die eskuz askatu, ez dauka soluzio analitikoik, eta orduan guk hartzen duen hurbilketa edo hartzen duen aukeraketa da simulatzea. Hau izango litzake soka kosmikoen simulazio tipiko bat. Hor, gorriz ikusten dituzuenak izango lieke sokak. Orduan guk simulatzen duna da, hemen ingurun ikusten duzuen kutsatxo hori. Eta kutsatxo hortan saiatzen gana egiten da unibertsoan erreplika bat egiten. Hau da, zabaltzen ari den unibertsoan erreplika bat. Eta ondoren, behin ja kutsa hori jartzen dula, bertan sartzen gure ekuazioak, askatzen, lehen adierazitako ekuazioik, eta evoluzioan bitartez ikusten da nola agertzen dien sokak. Eta gero hortik ateratzen ditu ez dakit neurketa estadistikoak, behar ditun gauze guzik gure kalkuluak egiteko. Adibide bezala badauket beste bideotxo bat, guk egiten duen lana hementxe. Hau izango litzateke guk egiten duen simulazio baten evoluzio tipikoa. Hor ikusten da, sokak nola txuriz markatuk nola dauden sokak, eta nola denbora pasatu ala, gero eta gutxio dauden. Horrek zesan nahi do. Guk esan bezala kutxan, markatu, non dago? Hau, ez? Hor bideoan ikusi den bezala, sokak gero eta gutxio dauzko. Azkenen kutxan unibertsoa zabaltzen nahi delako, eta dentsitatea handigoa zen, zabaltzen joan ala, dentsitatea txikitzen joan da. Guk azken finen iken duna hauxe da. Simulazio mota egiten ditu. Orduan, nahi sartuko simulazioan detailetan, bukatzeko, laburbildu nahi nuke guk gaur egun ze lan hildo nagusi dauzkeun, ez? Batetik ubiko ginuke soka kosmikoak aztertzea, lehen ez dut esan, baina fase trantsizioak, unibertsoa fase trantsizioak oso desberdinek izan daitezke. Ez dakigu zehazki ze fasetatik pasatu den. Orduan, fase trantsizio desberdin bakoitzek defektu mota bat sortuko luke. Tipikonak, fase trantsizio tipikona eta defektu tipikona soka kosmikoa dira, sinplenak badie, orduan aztertunak izan dute historikoki, eta gaur egun gu gaiten, oain arte indien simulazio handinak eta zehatzenak alorrontan, beraien seinale neurgarrik alik eta hobekin zehazteko eta alik eta hobekin aztertzeko, eta ondoren neurketa esperimentalekin konparatzeko, Planckekin, Bicep esperimentukin, sateliten neurtutako beste hainbat esperimentukin, eta baita ere oain arte aztertu ez dien zenbait propietate aztertzen hasteko, lupek izango leke olako donuts batzuk soka sortutako donuts batzuk, eta hori den aztertzeko. Eta beste alde batetik, beste lanildo bat daukeur soka semilokaletan, soka semilokala beste defektu batzuk die, konplexioak die, konposatuk die, bi defektu mota eta sortuta ulertzeko, eta zailegoak dienez, simulazioak zailegoak die, kostu konputazionala handigoa daukea, dena zailtzen da, orduan, helburua da teoria efektibo batzuk garatzea. Teoria efektiboak izango lieke simulazioetan ikusten duen arabera, teoria fenomenologiko batzuk garatzea, azterketa simplifikatzeko, eta simulazioak erresago egiteko, ez? Eta kasu honetan oain arte semilokaletan indien simulazio handinak egiten nahi ga, eta teoria efektibo ok behar dituen osagaiek zehazten nahi ga. Eta bukatzeko, berriz azpimarratu, defektuk paper oso garrantzitsu eduki dezakeala, fisika teorikoan gaur egun, lehen aipatutako hutsune hori bete dezakealako, bi teoria handin arten, eta dinamika oso konplexio denez, beren azterketa beti mugatzen dela zenbakizko simulaziota. Predikzio teoriko egitea oso zaila da. Eta guk egiten nahi ganak, neurketa bitartez beraien existentzia frogatzea edo ezeztatzea, oraindik ez direlako frogatu existitzen dienik. Eta, azkenik, simplifikatzeko pixko bat problema, teoria efektiboak garatzea. Eta hoxe izan litzake gure, espero dut argi izana pixko bat. Eskerrik asko. Azken aukera, galdera bat, mesedez.
Nik kuriosidad ez, besterik. Hitz egiten ez unean kostu konputazionala handiaz eta ze denbora eskala batean edo ze eskalatari bitzen zatezuek. Parametro guztiak ez darri botoi egin bat ezunean simulazio egin bat irauten dute. Kutxora bera. Bueno, guk esanen zela ez, guk simulatzen ditu kutxa batzuk ez? Orduan, kutxa zuk nahi zuen bezaina hundi dezakezu. Guk hau ez du etxik ordenagailun simulatzen, guk hau superkonputagailutan simulatzen du. Lehen erakutsi dizoten bideoan daude, ustet, 32.000 CPU. Osa, behin batek esan zuen bezala, lako simulazio bat itxeko da, doktoretza aurreko ikasle batek urte guzien korratuko luken diru guzie, balio du. Beraz, kostu konputazionala da denboraz, baliabidez eta dena. Eta non, sartuko naz erdian, non iten dozu zune kalkuluak? Leioako klasterren batzutan, beste CPU? Leioako klastera erabiltzen du, IB Bask edo hori, hor txikioak erabiltzen ditu, eta gero Suizan, kolaboratzaile batzukin Suizako super facility-otako gigante baten, eta gero... Praze eta olakoak ez dozuz erabiltzen. Praze eta olakoak ez dozuz erabiltzen. Ez dakit zer den. Praze da Mare Nostruna bezala Bartzelona, baina Europa mailan. Egin dezakezu, bueno... Ez gu daukeu proiektu batzu dauzkeu, eta proiektu hori dau Suizan bat, eta gero Inglaterran bai badaukeu aukera sartzeko, eta... Galdera oso labur badaukat, eta gero ja kafera goiaz, zeberan dugaz. Defektua suposatzen da, eskenean aipatu zu pixka bat, defektu ezberdin asko daude. Eta nire ematen, nire sentsazioa da, askotan arlo honetan predikzio teorikoak behaketak baino aurretik doazela, ez? Osa, lehenago aurreikusiten direla edo teorikoki aurreikusten dira. Orduan, sokaz lokalak, soka semilokalak esan dozu ez dizela ondino ikusi. Soka bestek ez dara. Eta orduan zaitik jarri dozu sokan kasuan esperimentuekin konparatzen, osa, behaketakin konparatzen dozuela. Bai, a ber. Orduan zerekin konparatzen dozu. Bueno, lehen jarri duten... Hau da neurketa bat, ez? Hau da plankekin dako neurketa. Hau neurketa baino horretik bai teorizatuta zegoan, teoria aurretik zijoala esateko, esperimentu baino. Orduan, hau da erradiazio mota bat. Suposatzen da, sokak existitzen baldin badie, erradiazio honetan eragine daukala. Ez da soka zuzenean da? Ez, guk ikenduna da, kontribuzio posible hori kalkulatu, eta gero konparatu honekin, ikusteko haber hor zerbait badaun. Eta azkena. Hor, kubotxo horretan dekusuzan soka horiek, horrek zer dira? Dentsitateak? Zer da hori? Zer da visualizatzen dena, azken finean? Zer da kalkulatzen dena? Ze magnitude da? Depende? Kasu honetan esan nuke energia dentsitatea dela. Energia. Energia dentsitatea. Bai. Ez, igual, oitutaz gauzenak, zuentzako igual obioa da hori soka zer da, baina nire soka hori... espageti gorrigat, baina ez dakit ze magnitude fisiko adierazten duen, ez? Energia bat da. Hor, energia dentsitatea altuagoa da. Objektu batzuk oso energetikoak, orduan irudikatu ezazk, badaude beste modu batzuk irudikatzeko, baina, kasu honetan pentsatzetala dela. Bale, eskerrik asko guztioi, bukaera arte goti jarren da, oine, kafia.